Kostatzen zait esatea, baina esango nun berri txarrak, eta esango nun dela markatu dialako bizitzako etapa ezberdinetan euskaraz abestu dulako, mundu guztitik zabaldu dulako bere musika eta pixkat horretikan markatu diala. Esango nizun Mikel Laboan 4-5 diskoa, horko abesti askok markatu diatelako eta asko jo degulako daien abestiak, bertsionatzen. Kantu bat momentuan esango dizut, ze kantuak mila askat, baina momentuan eskakeitanen zerua lurrera abesti esango nun, ze asko transmititzeit eta gustatzen zaiten abestia. Kantu baten letra o esaldia hartuko nun letra osorik, etxeaka jolastukoet eta egurretakitxon errefusia abesti esangoet, ze gustatzen zait, transmititzuna eta iruditzen zait oso argi izateula zein dagoen sobran hemen. Asko dagoz, abeslaiako lan marka horien nautena, baina esango nun Gari Ertzainakekoa erabiltzeitu erregistro ezberdinak abesten eta nik bai erabiltzeitutela eta alda izan beratik hartu ditutela, Gari. Enuk zer deskartauko, bai CD, MP3, vinilo ez dut erabili, baina beste guztietan ustez bakoitzak bere epoka auki dula eta danak ingiratzen ez. Leku asko esango ditu, baina gustatzen zait formatuatik Bilboko kafean zokia, dakan tamaina eta publikoako hurbiltasun horrek. Ikusteko kontzertu bat, nire txiaka jokoet eta gustatzen zait asko aldeban txosnagunean sortzen den lekua eta ambientean gatikan asko gustatzen zait debako txosnagunea. Zuneten bezala nire bizitzeko kontzertu edo kontzertu desberdin bat berri txarrakena izan da eta izan zaren dela 2 urte edo kasualitatez furgonetan ninjoala Abilan, Sierra de Gredos mendien artean berri txarrak ikustiak Euskal Herritik kanpo eta jende kopuru gutxiagoekin eta oso kontzertu polita. Bai, eta batiezkoa da, eta erosin nun Madriden, rastroan gainea, eta izan zen Ripen No Te Muevas diskoa. Azken diskoa aurreko astean erosin nun, eta Helber Boysen azkenengo diskoa.